Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez Ur eta Lur saio honetara. Gaurkoan ikusten duzuen bezala, Xaloa Telebistako estudioan gaude eta bertan 3 atal izanen ditugu. Lehenbiziko atalean gurekin Ana Iriarte izanen da. Bera Baztango Xurie proiektuaren sortzaileetako bat dugu, Iñaki Bengoetxearekin batera, eta berak balorazio bat egingo dugu, pixka bat nola joan den 2017ko uzta eta zertan dabiltzaten. Ondotik, bigarren ataldean Josu Sarobe albaiterua izango da gurean. Bera eta beste zenbait antolatzaile, Burgete Arrazako txapelketa bat antolatzeko asmoa dute, ja data jarri dute. Irailaren 9an Urdazubin eginen dute, eta Josuk emango dizkigu azalpen gehiago Burgete horren txapelketa honen inguruan, eta azkenik saioari amaiera emateko albaitaritzan atalean Aritz aparizio izanen da gurean, eta bera antibiotikoen inguruan, bioseguritatearen inguruan eta zenbait beste gaien inguruan solastuko zaigu gaurkoan. Saioaren hasieran esan bezala, gaurko honetan, lehenbiziko atal honetan, Baztango Xurien inguruan solastuko gara, badakizue horren dela urte batzuk, Ana Iriarte eta Iñaki Bengoetxea bikoteak proiektu berri bateri aurre egin ziola, erronka bat hartu zuten, eta erronka hartu eta gauzatu baita ere nola ez, eta horren inguruan solasteko hementxe dut Ana Iriarte, Ana. Halaxe da ez, Baztango Xurie, zuen ametsa, eta ametsak bihurtzen dire, hori bai, lan asko eginez, eta hortxe zaudete ez, pixo bat borroka horretan, naturarekin, elkarrekin lanean, eta kostatzen dela ez gauzak aurrera ateratzea. Bai, azkenean, asmentatik bagenekin epe luzerako proiektu batean sartzen ginela, gauza batzutan nahi baino luzeagoa izaten dela, eta hortxe gabiltza aintzinet, momentuz aintzin, orduen xoabe, batzutan nahi baino xoabeago, baina aintzin. Bai, 2017ko uzta ez, iraia urriru alde hortan izaten da pixka bat matx bilketa. Ez dakit, aurretikan egon du ginen pixka bat solasean, mastian, horma batzuk ere izan du zirela. Ez dakit, pixka bat ze balorazio egiten alduzue 2017garren uztaz. 2017ko uzta, azkenean 400 bat botilatera genituen, uzta uste baino txikiagoa izan zen, 2017ko udaberrian izoztea izan zelako, izotz berantearroietako bat izan zen, eta orduan aurre ikusia zegoen uzta hori txikitu zen. Horren ondorioz, ganden urtean 400 botila atera genituen, urrien edo bildu genuen matxa, ez genituen 1000 kilo baino gutxiago bildu genuen, eta orduan nahi baino gutxiago, uste baino gutxiago, baina horratera genituen botila batzuk eta alde hortaik ongi. Bai, eta atera orduko salduak, ez hori ikusten duzu, azkenean zuen produktua desiatua dela eta segidan saltzen duzuela. Bai, atera genuen iaz bezala Astezainduko ferian, Elizondon egiten den artisau eta produktoren feria hortan atera genuen uzta, eta hortxe saldu genuen dena, hoi da. Pozgarria da dena saldu genuelako, baina gutxi izanta ere, hoi da. Pena ez genuela bertzerrein bertze, baina ongi. Bai, jendeari pixka bat goratzeko Baztango Xurie, ardo mota hau, ze barietatez osaturi dago. Bai, guk jarri ditugu, non gauden kokatuak ikusita, jarri genuen gure hurbilan zeuden bariedadeak. Bertzetoki batzutan baute ohitura luzeagoa eolako bariedadeak lantzen, eta orduan jarri genuen txakolina egiteko erabiltzen den Hondarribi xuri, Gipuzkoa eta Bizkaiko kostaldean eta erabiltzen den Hondarribi xuri, eta Irulegiko sormarkan erabiltzen den izkiriota handia eta izkiriota txikia. Eta orduan hor gure hurbilean dauden bariedade horiek erabilita, horiek jarri ditugu. Bai, hasieran ez egitez lur saiakin hasi zineten, joan zaite pixu bat onditzen. Bai, gure asmoa ziren 3 hektarea izatea, orduan 2013an hasi ginen landaketekin, 2 partzela landatu genituen, Utsuan eta Meakan,
eta 2018an jarri genuen bertze partzela bat, Arizkunen berean, eta aurten landatu egin dugu azkeneko landaketa. Orduan, 4 partzela hoiekin, baitugu aurreikusia genituen 3 hektarea hoiek. Orden printzipioz, hoiek dire hoizen gure asmoa, eta landaketai dagokionez, egina dugu. Bai. 3 hektareak. Bai, orain dela 2016ko urtean ere, uzta jaso zenuten, orduan ez dakit zenbatxo botila azkenean ata ziren. 800 botila, hori da lehenbiziko uzta komertziala izan zen, eta horre 800 botila atera genituen, aurre ikusia genuen bezalatzu 800 botila, eta ere aste zainduko feria hartan saldu genituen, eta ongi. Bai. 2017ko uzta izan du da pixka bat, ikusita aurreko urtean 500 botila atera zirela, gauzak ongi joan da, desente gehiago beharko ziren, ez? Bai, horre zera izan zen, horma hori, pirila kitzean egin zuen horma horrek ondatu zuen heldu zen loratzen nahi ziren zerak, eta orduan horrek oiera egin zuen uzta txikitzea eta horrekin konformatu behar izatea. Bai, bestetik ez dakit nola doa, denboraldia, udaberri hau... Udaberria momentuz hormatik libratu gara urten, gauza da, urten beti bada zerbait, eta urten euripetik ezkarateratzen, eta horrek guri horrek kezkatzen gaitu, azkenean xartaxa da gure etxairik handiena, eta orden, uriek ez du hortan laguntzen. Momentuz ongi dago, planta sano dago eta ongi, baina ikusi behar ze nolako uda heldu den. Bai, plantazio batzu indartxo heldu dire, ez urte batzuk eta ikusten da, beste... Bai, utsuko eta meakako landaketak, 2013an landatuak, orden plantak badu porte kozkor xamarra, bertzenak dire oraindik formazioan, baina bi horiek planta nahiko ongi dago. Behin fruitua, matxa bilduta, hor beste prozesu bat hasten da, ez? Behar duzu lehen gai hori, matxa ardoa egiteko, eta horre ez dakit nola bizitzen duzuen urrengo fas hori dana, nora eramaten duzu zuek? Guk momentuz olitera eramaten dugu, Nafarroko gobernuarena den ebena baute egoitza bat, eta konbenio bat genuen, hitzarmen bat genuen, haiek landare batzuk zituzten gure partzeletako batean, esperimentaziorako, eta ordainan edo ardotzeko aukera genuen. Hoi aurten akitzen zaigu, orduen aurten bilatu beharko dugu ardotzeko bertze toki bat. Gure asmoa da Arizkunen toki bat egokitzea hor ardotzeko, baina horre traba administratiboak, ekonomikoak eta dena kontuan hartuz, momentuz ez dago martxan, eta aurten bertzen honbait ardotu beharko dugu, gure matxa bildu eta gero nora baitera eman ardotzeko. Ardotze prozesori gauza asko hartu behar dira kontutan, hor sartzen dire behar bada enologoa gehiago lanean. Azkenean hor ere guk argi dugu ardoa parte handi bat behintzat mastian egiten dela, ez? Eta gero bodegan edo alik eta interbentzio gutiena egin behar da, guk kalidadeko matxa bildu nahi dugu, ekoitzi nahi dugu, eta orden horrekin ardotu alik eta interbentzio gutiago, baina hala ere, enologo baten lana behar da, hor kontrolatu behar direlako prozesuak, temperaturak eta fermentazio lanak, eta hortan behar dugu enologo baten laguntza. 2016ko uzta eta 2017ko uztaren artean ardo bastango xurie. Ardoaren aldetikan desberdintasuna sumatu duzu edo nahiko ardo antzekoa lortzen duzu? Antzekoa lortzen dugu, azkenean ardo idorra lortzen dugu, badu xamintasun puntu hoi, azkenean Kantauri xurialdeko ardoa da eta horrek badu xamintasun puntu hoi, ardo idorra, eta diferentzia da azkenean, mastia oiniken ez dago bere produkzio orekatu batean edo produkzioa ez estabilizatu batean, orduen lehenbiziko urtean ardoaren ehuneko handi bat izkiriota handiarena zen, matxaren kopuru handi bat izkiriota handia, eta horten izkiriota txikia zen gehiago. Orduen, bada alde pixka bat, matxa ere diferentea zelako, baina azkenean ardo idorra, xamintasun puntu horrekin, eta aromatikoa da, orduen, bai.
Bai, denborarekin, ja pixka bat masti guztiak ekoizpenean dudalikan, baina aukera gehiago izango zuen jokatzeko baritateen kantitatekin, ez? Hoi da, guk azkenean orai ditugun bariedadeak ardotzen ditugu bakotxa bere aldetik eta gero nasi. Orduan, kopuruen arabera eta gero ja pixka bat estabilizatua dagoenean aukera duzu nasketa diferenteak egiteko edo variedade bakar batekin ardo bat ateratzeko, edo hor baduzu aukera gehiago momentuz, kantidade horiekin, Bai, ez dakit. Aukera hondirik, ardo bakarratera genuen eta bai. Bai, baztango xurie berez, sartzen, ikusten da denborarik zaiola ematen, segidan edaten da, baina nola sartzen da, urtean edateko ardua da? Bai, urteko ardoa da, ez du balio kontzea 6-10 urte, urteko ardoa da, eta orduan urte bat, 2 urte ongi egoten da, baina ez du balio guztea sartzen, ez. Urteko ardoa da, eta orduan lehen ez, baina urte bat 2 urteko epean hobe edatea. Bai, naturak paper garrantzitsua jokatzen du ere guzti honetan, baina ez da lana bakarrikan matxa bildu eta upategira eraman, baizik eta hor lan asko da urtean zehar, ez? Ezagit, bereziki ze lanak dirola gehien kostatzen direnak. Lan handiena pirila maiatzetik urrira arte uztabildu arte hor egoten da lan gehiena. Azkenean belarra ekologikoan egiten dugu, orduan belarra desorozatu, matxan poda berde deitzen zaiona edo behar ez diren adar, sortzen nahi diren adar horiek kendu, alambreak eta lotu, hor badirezen lan udan lan dexente dago. Eta gero neguen lan handiena poda izaten da. Eta txorien kasuan dola gaztiak, badaki urte batzuetan hor nahiko lan eman dutela, nola ibiltzen dire? Bai, hor izaten dugu, iraila matxa ontzen nahi denean, xoriek baute horre besta, orduan hor gabiltza, probatzen, momentuz probatzen, horre ibili gara sareak jarriz horrekin kontrolatzen dugun, edo lako kometa gisako batzuk, gazti batzuen kometak osoiek ere usatzeko, probatzen, bai. Pero onartu beharko dugu hor parte bat xoriek eramanen dutela, eta adostu beharko dugu zenbateko. Ongi. Eta ez dakite, dagoeneko sumatzen da mastian, matx, aleak sortzen ari dire, ikusten da edo... Orai hasiko da loratzen, orai ikusten da razimoa izanen denaren olako hasiera edo, eta orai da loratzeko garaia, orden orentxe hasiko da loretan berehala, eta gero hasten da pikortzen, eta bai. Guain eguzki pixuat ez, beharko zen ez, pixuat berotzeko eta... Bai, denek bezala, mastiak ere orai eguzkia beharko zen, bai. Oso ongian, ikusten dugu betiko moduan zabiltzatela, Iñaki eta behizu, buru belarri mastian, implikatuak zuen proiektuarekin, eta danok, espero duguna ez, aurtengo 2018ko usta oparo izatea, eta aukera izatea danok probatzeko ez, eta hori seinal hona izanen da ez? Bai, aurtengoa ongi ateratzen den, eta kontatuko batzugu horrengoan. Oso ongi, mila esker da ondo ibili. Mila esker zuei. Bestek diotena, niri bosta xola, benetan maite dudana, sentitzea da, harin bizitu, aske sentitu, egin kasuta eman, posizuk eraldazazu. Bigarren atal honetan, Josu Sarobe albaiterua du gurekin, bera Nafarroko gobernuko albaiterua, eta oraingo honetan, lehiak eta baten berri emanen digu, okerrez baldin banago, irailaren 9an Urdazubin, behorren lehiak eta izanen da, lehiak eta txapelketa, konkretuki Burgete arrazan, eta alaxe da ez, Josu antolaketa lanetan zuere pixka bat sartua zaude, eta pixka bat erten aldugu, zigurtatzen aldugu, data eta lekua ez. Bai, gauz bat bilizia pentsatzen, erabaki zen egitea, eta azkenean definitibamente inen da. Eta egun hortan egin da, intzeneko urteetan lekun berri nindena, eta azkenean behor Burgeten txapelketa da, 2 urteetan egiten dena bai. Hori da, jendeak idea bat egiteko, gu ere horren dela 2 urte lekun berri izan du ginen, 2 urtez behin egiten den txapelketa, azken 2 edizioak lekun berrin indirez, eta urten, pixka bat gure zonaldera heldu da lekukoa ez. Bai, ganadero bertak, hemengo ganaderoak aurkeztu dire zona honetan egiteko,
desafio, erronka polita dute, azkenien badulana gauza hauek ere bai, eta bueno, udantxarina aipatu omen zioten Urdazubiko udalekoei, eta Aintzinet, eta Baietz, eta azken dantxarina, Urdazubi ninen da. Bai, antolatzaileak zeintzu dira azkenean, txapelketa honen antolatzaileak. Azkenean antolatzaile bera, udala izanen da. Gero haren gibeletikan, asoziazionea, Askana asoziazionea, behorrekin lantzen dena, hori gauz teknikoak inentuzte, eta hartzen duguna, eta udalen aldetikan paratuko dire gradak, instalazioneak eta dena. Bai, pixo bat buru kopuro aldetikan eta aurreko edizioetan zenbatxo buru aurkeztu izan du dira? Aintzineko edizioetan, azkenean, 10 bat atal izan du ziren edola zerbait, eta azkenekoan 160 bat buru aurkeztu ziren. Unatekoan, ez dakit, igual zaila izan da horren bertzera gino aletzea, baina, animatzen den jendea. Bai, gero izaten du, berezitasun ere, pixka bat txapelketarako, behorrak pixot pasitzen dira, behar du bere espazioa, bere lekua, eta ongi antolatu, ez? Bai, pentsatzen dut, uste dut, reglamentoen paratuko duna, 9etako egon bar dire behor guzigor, denak egonen dire lotuak, zierga batzukin, eta gero izaten da ruedo bat, toki bat, borobila erdien, orduan atalak diren araberean anuntziatzen da, eta atortzen da bakotxa bere behorrekin, han erakusten dute, eta gero jaten dire klasifikatzen, eta lehenbiziko bortzen dako izanen da premio. Bai, hori da, eta, pixka bat iraian behatzia urruti ikusten da, ekainan aurrera goaz ere, konturatzeko ere gainera etorriko zaigu, eta pixka bat ez egite burgete arraza, jendea jakiteko pixka bat, nola dago momentuan burgete arraza, eta ze ezaguarra ditu pixka bat arraza honek? Burgete arraza, momentu enten, sasoi politen dago, behorren sektorea ongi dago, inoiz bino bekio, pagatzen nahi dire fuerte potroak, eta logikamente pagatzen nahi delaik, oiniken pagatzen dire gehiago forma politeko animaliak. Burgete arraza, azken finean, historikoki izan da arrazoa bat, hemengo arrazarekin, jakan antzeko behorrerekin, eta gero kruzatu zirenak frantziko arrazakin, breton, komtuaz, ardanez, horiekin. Azkenin, darmazkegu urtean dena batzuk, atera da arraz polita, forma honekoak, eta nahiko kompetitiboa edozein arrazakin konparatuz. Estatu mailan, erten alda, benetariko bat izaten aldela, eta gero, erten duna, Frantzia beti behor, Frantzia eta Belgika behor polita ituzte, baina hauek ere, diote, kompetentzia polita ite. Horren erten duguna, momentu enten, potra diru egiten ari du laik. Eta hauk forma polita diren, da gauz bat nahiko atraktibo, edozein ganaderon dako animatzeko, animatuko nioke, dire bitxo batzuk fuertiak, eta momentu enten, erten duguna, momentu politian dago. Dena eramaten dute, kasi potroen eskasian daude, aurten, nagu txarra izan dugunez, igual potrorekin igual gibelatuek edo gutia gautzen dire, baina momentu enten, dire bitxo batzuk forma politikoak, eta hartzen duguna, tira badutena. Bai, etekina gero ze etekina atatzen zaio behorrokeri? Aragirako saltzen dire danak, edo... Denak aragiko dire, bai, denak dire aragiko, rendimiento kanal polita dute, kasi 280 eurokoak, kilokoak, momentu honetan bizik dire ongi saltzen, erten duguna, gutxi bera 2 euro terdin edola, azkenen kasi momentu honetan igual behikie baino rentableago datetzen. Hoi ez dala beti zen, Oain ongi dago, noiz arte, ez dakit, eta herri beran ere ze baderoan dana batzuk dire montatzen, Iruinen nahi dire nahiko hiltzen, Italiara esportatzeko, hemen ez baita konsumitzen apenas, egun hortan ere promozionatu nahiko da baita ere potroen aragia, pentsatzen dut aragi puska batzuk pintxoak banatuko ituztela, jende ez du zautzen sobera zaldikie jateko bezala, eta aragi hona da, osasuntsua, pixke gozuagoa bertzea baino, ara etxena baino, beti konparatzen derako zorrekin, eta saiatzen nahi dire baita ere produktu bat kalidadezkoa denez, Nafarroa gainera kalidade honeko potroak iten txu, bertzetokekin konparatuz, eta pixka promozionatzen den ere bai. Bai, kuriosoa da ez, azkenean Nafarroa modu arraza hon bat, zaldikitan, burgete arraza, kanpoan oso estimatua dena eta erraz saltzen dena, eta hemen bertan gero honek ez baloratze hori, pixka bat hor bada zer eginaz. Bai, bada Iruinen eta badire karnizeri gehiago, eta lantzen nahi dutenak arras ongi, erten duguna, momentu saltzen nahi da, azkenean aragi bat
arras kompetitiboa da bere ezaugarrietan eta bere prezioan. Eta, karo, beti lotzen dugu, zaldi, azpiko zaldikin, maskota bezala, edo bino, produktu honea da, kalidadekoa, tarten duguna, eta gehiena saltzen da Italia alde hortan, bino, hemen pixket laguntzen zaio. Zongi Josu, aurrera ere solastuko gara ferie honen inguruan, txapelketa honen inguruan, baina garbi duguna da, irailako hilabetea, oso betia izanen dela, alde batetik iraila hasieran aipatu bezala Burgete arrazako txapelketa, eta iraila bukaeran ere Pireneika arrazako txapelketere eta lehiaketa eginen da, eta hori ona da, seinale bai bertako arrazak indartzen ari direla, eta jentea badula afizioa eta etorkizun pixka behintzat horti badugula ere ez. Bai, erakusten da, zona honetan badela afizionea, zere bi horieketeik aparte, gero aurriko feria hemen Elizondon importantia da, Amaiurren ere uste dut azienda ekarriko dutela, Udaberriko feria hemen dago, oseak hemengo jendeari gustatzen zaio azienda kartzea, ikustea, atraktibo da zona honenako bai. Oso ongi, esan bezala, orduan aurrerago konkretatuko ditugu gauza gehiago, txapelketa honen inguruan, eta nola ez, eskerrak eman Xaloa telebistarako platora hurbiltzeagatik, eta beste bat arte. Bai, arte. Hirugarren atal honetan, albaitaritzaren atalean gaude, eta gurekin Aritz Aparizio, albaitaritzako teknikaria, eta badakizue, beti ere zozer ikasten dugu, berarekin elkartzen garelikan, eta gaurkoan ere Aritz, dituzu zenbait gai solasteko, eta hasteko behar bada antibiotikoak, antibiotikoen inguruan, badirudi orain arte nahiko aixa ematen ziren, baina Europatik, goikitik, kontrolatu nahi dutela hori pixka bat, ez? Bai, hala da, orain dela denbora, hasi zen pixka bat Europatik entzuten antibiotikoen zera erabilpena pixka bat murriztu behar zela eta pixka bat muga batzuk jarri behar direla, eta Europan, Alemanian, Frantzian eta beste zenbait lurraldetan zeo-zer egiten ari dute antibiotikoa murrizteko, antibiotiko batzuk igual ezin direla erabili, beste batzuk erabili daitezkela, baina zenbait neurriekin, eta hori argi daukagu ona iritsiko dela laster edo denbora gehiagokin, baina azkenean ohitu beharko gara antibiotiko gutxiagokin lan egiten. Bai, hori da, azkenean gizaiketan ere askotan esaten da, antibiotikoak hartu ezkero, azkenean gorputza jartzen da horretara, eta pixka bat onura handirik ez duela egiten, eta ere gehiago aziendan, antibiotikoa ematen baldin bada, gorputzean hor geratzen da zozer, eta gu azkenean hortikan bere ekoizpen hortatik jan behar dugu, edo esnea dela, edo haragia dela, eta pixko bat muga batzuk jartzea ongi da, ez? Bai, nik ez nahi sartuko ze arrazoiak dauden, edo ez, hori ez da nire arloa. Argi dago, denbora luzez erabilita antibiotiko bera, resistentziak egon daitezkela eta historia hauek, baina jasaten hori ez dela nire arloa. Baina, argi daukagunez, Europatik zeo zer egitea behartuko digutela, hartu beharko ditugula zenbait neurri edo bilatu beste modu batzuk gaixotasunei frente egiteko. Bai, gaixotasuneri frente egiteko, askotan prebentzio hitza hor dago, askotan etorri aurretikan prebenitzen badugu, hobe. Eta hor sartzen da hitz bat edo disiplina bat bioseguritatea, zuk argituko diguzula ez pixka bat hobekio zer den bioseguritatea, ditzen dena, maiza ditzen den hitza. Bai. Nik uste beste saio batzutan komentatu dugula baita ere zeo-zer arlo honen inguru, eta gero eta gehiago entzuten ari da ikulutan bioseguritate hitza. Azkenean bioseguritatea da pixkat guk ikuluan ze muga jartzen ditugun gaixotasunak ez hartzeko eta behin sartuta daudenean ez garatzeko edo baita ere ez irtetzeko beste ikulu batzutara eta hala. Orduan, bioseguritate barnean oso gauza anitz daude, alde batetik plageen kontrola, bakterien kontrola,
jendearen mugimenduen kontrola, azkenean gu baita ere gara vektoreak, baiteroak edo bisitak edo sartzen dira ikulutara, juten dira beste ikulu batutara, eta bueno, hor da baita ere animalien mugimenduen kontrola. Bai, eta ez dakite ikuluetan da baserritarrak abeltzainak kontzientziatu daude pixka bat terminologia honekin, ikuspegi honekin aplikatzen dute. Bueno, esan duan bezala, gero eta gehiago entzuten goaz, eta naiz eta bioseguritate hitza ez erabili, gauza asko egiten dira, edonork intsektuak, orain uda hasiera gaudela, intsektuak, euliak eta kontrolatzen dira, modu batez edo beste, arratoiak eta saguak, edonork erabilitu pozoiak edo beste trampa motak kontrolatzeko, eta azken finean guztiok egiten dugu zerbait, baita ere garbiketak, desinfekzioak, hori abeltzain guztiok dakigu nosbait erabili ditugun gauzak direla. Naiz eta bioseguritate hitza ez ipini, eta pixkat bioseguritatea da pixkat englobatzea dena, eta pixkat baita ere registro batzuk egitea, kontrol bat esartzea, baina ja egiten ditugun gauza batzutaz, kontrol gehiago izan da, pixka bat hori, neurri bezala, antibiotikoen murrizketa eta beste historio batzuengatik, pixkat prebentzio gisa, pixkat orden batekin, aurrera gehiago egitea. Bai, aipatu zu ez, bi hitz oso garrantzitsuak, garbiketa eta desinfekzioa ez. Eguneroko lanaren barruan hori bai, aplikatzen dela, baserritarrak badakite, dana garbi eta desinfekzio hori, ezinbestekoa direla, gero kalitatearekin lan egiteko ez. Bai, noski, gehien bat, hori, lehendabiziko hitz hori, garbiketa esan deguna, da izango da garrantzitsuenetarikoa, zeren garbiketa sakon baten gabe, ez du esertarako balioia desinfekzioa. Desinfekzioa da bigarren pausua. Lehendabizikoa ongi garbitzea, aliketa, alden neurrian, eta gero ongi garbituta dagoenean, desinfekzioa askoz efektibitate handiagoakoa izango da. Bai. Desinfekzioa, lehen aditzen genulikan desinfekzio hitza, burutan sartzen zitzen gauza bakarra da kimika tope ez. Hartu eta bota bazter guztietan da hori da desinfekzioa. Baina ikuspegi aldatzen ari da ez, beste modu batera ere desinfektatu daiteke ez. Bai, hala da, hau ja aspalditik existitzen da, desinfekzio biologikoak, aspalditik ibiltzen dira. De hecho, ardoa, garagardoa eta guzti hori fermentazio bat bilatzen zenuna zen konserbatzea produktua, azkenean bakteriak gero ez hasitzea. Orduan hau ja inventatua zegoen, asmatuta zegoen. Orain gero eta gehiago ibiltzen ari dira ikulutan desinfekzio biologiko hauek. Desinfektante kimikoa erabili ordez, egiten duguna da bakteri batzuk bota ikuluan, kubikulotan, arrobaderetan, pasillotan, eta hor egiten duna da bakteria onuragarriak hasitzen dira eta konpetitzen dute bakteria txarrekin. Elikadurarengatik, espazioagatik, eta orduan gero eta bakteria txar gutxiago geratzen dira, zeren bakteria onuragarriak badoazte ekosistema hartzen. Bai, hori ere, batzutan kostatuko da ez, abeltzainak barneratzea abeltzain batzuk hori, hasten bazara zu banatu horretu bakteria on batzuk hemendikan txarrari esan gute, izu, nik ez dut ezagit, hori zer da hori ez, dut esan azkenean dire gauzak, gaur egungo ikerketak eta aurrerakuntzak horrera eman digute, naturalki aurre egiten aldirela bakteria txarreri, baina kostatuko da ez, batzutan baserritar berak hori barneratzea ez. Bai, hala da, beti aldaketa hori beti kostatzen da, noski beti ohituta gaude, gainera kimika hitza, beti gainera usaina gogorra izaten dute produktuak, eta hori beti iruditzen zaigu funtzionatzen dutela eta zeo zer egite dutela. Hau, hauts punta batzuk botatzeagatik, gainera kantitate oso gutxi botatzen dira, astean zehar eta hola, eta kostatzen da ikustea edo imaginatzea hau zeo zer egin behar duela. Ni beti esaten dut izan behar dela pixka bat, nola esaten da, sinistu behar dela pixka bat, eta zuk sinistu behar dezula, funtzionatzen duela. Eta, azkenean ikusten dugu, bai ibili dituztenok, bai dauzkartela etekin batzuk, adibidez,
konpostajean, materia organikoen konpostajea, ohe beroa daukatenok, ikusten da errezago konpostatzen duela, temperatura jaisten da, oheran temperatura, hori izan nahi du, konpostaketa ongi burutzen ari dela. Bestalde, amoniako usaina baitaren nabaritzen da, amoniako usaina eta amoniako gasa probak eginda, ikusten da, jaisten dela pila bat amoniakoa hori, baitare onurak dauzka, pulmonetan, biriketan arazo gutxiago izate dituzte aziendak, inkluso hanketan eta gero beste onurak zelulak baitare jaitsi daitezke, mamitisen kontuan, eta orokorrean, giroa osasungarriagoa izan da, edozein gaixotasunak baitare murrizten dira. Bai, ez egite bakteria hauek desinfekzio biologikoak egiteko, edo zein abeltzain joaten alda, albaitaritzeko dendara eta erosten alditu, edo tekniko batek aplikatu behar ditu, edo... Bakteria hauek edonork aplikatu ditzake, momentuz, gutxienez, eta egin behar dena da pixka protokolizatu, protokolo bat dago, ez da bota behar nahi dugun bezala, ziurazki igual edo gehiegi botako dugu, edo gutxiegi, edo bota behar ez diren lekutan, orduan bai protokolizatzen dela pixka bat, baina hori konsulta eginda oso errez egiten da, eta... Tenor edo sasoi aldetikan ze garaitan egiten alda, edo urte osoan zehar egiten alda? Urte osoan zehar, urte osoan zehar. Aritz, ikusten dugu, badakigu etorkizuna nondik aldu den, alde batetik antibiotikona murriztuko dutela zuk diozut ala izanen dere, badakigu Europatik ez dakigu noiz, baina iritsiko dela, eta bestetik ez azkenean pixka bat biologikoa, badakigu ikuioan da garbitasuna egiten dutela, eta desinfekzio aldetikan ere, geroz da desinfekzio osasungarriagoa hobe, eta hori da azkenean hortara iristen ari gara, eta guztien artean lortzen dugu gure gizarte hau osasungarriago izatea, pixka bat dana gehiago zaintzea, eta azken finean gure baserritar hauek kalitateko produktuak ekoiztea, ez? Oso ongi Aritz, berriz ere eskerrak eman, gurean izategatik, eta beste nozbait ekartuko gara gai berriekin. Mila esker. Mila esker zuari. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta betiko moduan, eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi!